asko. Eta gero Torrelavagatik? Etxera. Kamio baten. Dano, bueno gu, Orominu kamama, zorduen etxiek errekizik abiesan, eta orominu kamama etorri zan, da gure etxi soldoz betete egon zan. Baina, bera soldoekin bizitzen zan bustintzan, etxie errekizan ez tegie, ez kenduko zuen. Etorri genien, ja. Handik etorri, eta esatabien, zela nahiek azelerero godabien. Eta prakalabrokin etorri izan, haiken eskopet hondi bat egin, hil zan. Aizeran ezatutzen, karteru erosan zana. Kasterik izan egin utamitu biharrik agena. Otxandetxok bat egin eskondu zan, zira berandi. Karteru erosan ezatutzen. Ayuntamiento biharrik agena. Eta non bizi da honi Andrien? Badakitu nengo bizi dena baina. Bueno, eta joezan etzera da zer, joezan bustintzara eta... Ere teni dute karzelera, aretxek eroa ben. Eta ze akusazio euken zure aikek? Karzelera goteko separatista rojo. Bakizu zer pasatzen da, otxorpaneko ordu dizien eusezenak. Darek ez ari nortik urten, arek angel ikusien. Aretik momotzoko etxien egon zen arropa zurizet esatabien, eurek karri bebi zela danak. Otxorponera, egon zen generuen. Lapurru eta utze. Kamaran egon zen hartuek eta danak. Ordu no, otxorponeko esan duzi hor. Zena nokin zena? Bueno, bale, ez esan. Semi, bai, ez, bai. Eta, orduen, haike hori, nazionalista eta horri desala... Separatista rojo, besterik ezeuken. Inorra zabeni? Eta zenba denporeia ban kartzelan? Urte bete bai. Eta nun egon zan kartzelan? Bilbone serien. Carmelo. Carmelon? Carmelo, bai. Eta joeten zinen bezitetan? Ez, gutxik izan. Ama ez? Ama bai. Ama genero jateko egina, sarri. Etxin babi egoten zan, da roskolotxe eta berentzako eta beste batzuentzako, esan dugu zen erregular, horiak horretanaz. Da gero, lan ezatxua boruen, karzelatik etarateko, segureke egon zan buru egan dute. Abogabo eta hartu zan, abogabo kirumile pesetako gora bezen orduko genpora, eta denuncianti zelan egon zan etxien onduen, haren isilien etara bien karzelatik. Denuncianti pentsataben ireien karzelan dagoela. Egon zen hola biagan. Amen tia baten etxiek. 3 urtetan? 3 urtetan. Eta zuen etzera etortzen zan antzien behin? Bai, umiek eta Andriet ikusten etortzen zan. Trenez etortzen zan, gabez etorriko zan. Sartzen zan etxien, da bat gati jota benien, eskatzien egoten zan, bentanie gana hori jaten emoteko bedarra, ati jota benien, antizio bentanetik kortara joten zan. Gutxikitzu dira, haike, fulano da etorrik, antzik, 3 urtien antzik, pasoso. Eta zuen bueltatu zinen nien etzera, Torrelavagatik, problemaren bat eukizen nuen etzien? Ez, egon zoa zen Teresa eta Carmina. Zer egitek goz? Etxi berri hotzin lago. Oseak, gure etxie izin zan erratako, da zeretik, zeren da hortik oiztik, erregular izan ikusten gure etxie. Ikusten zan zatorrotxe, da pentsez da bina zala. Egun zilako horreko busukero. Hori konteta bien, haurek konta hotzila. Teresa eta Fraili. Zer nuken apellidu Teresa eta? Bueno, Satarrotzen ekoek esango dugu. Bai. Sola. Zalegi. Zalegi. Fermina Zalegi. Eta? Arek egon zindake ba. Arek guri solotik patatakatara da kamaran, tipulak eta dana. Gorde iotzuen. Gorde izkusen danak. Matilde ditorri makatza batu, da saltzen dut txinari Matildek eta makatzak etorre, saldu dut zen, ez dut txinko, aurre datu zenien, bada dut zela. Petrabolo esatu dut txinari. Eta horre haiki zuek ondo topatu zuen. Bai, guztuz ez. Ferminek eta esatabien, joten zala jentie, baina... Eurek eguezen eta... Claro, respeta.